Jose, polita hauek, Gustukoa, ez? Bai. Eta ikustu zu prezioa? Badoka 70 deskontua. Hasi gea oso gogor berarekin. Osa, lehentzan, 82 eurokoa eta orain 24 balio du. Baina, hola hasi bazarete, gero nola bukatuko dugu? Bukatu dugu oso ondo. Gauzak oparitzen, o? Ez, baina beno, presionak jartzen bai. Bai, ez? Bai, krisian aurka egiteko eta hori, jarri dugu prezio oso bajuak. Kuskusiatzen? Bai, begiratzen pizkat. Bueno, ze gustatu zaizu? Ba, niki bat hartu dut. Eta ze gehiago? Zapatot hartu ditu. Erakutsi, berdana ikusi nahi denik. Oso politak? Eta gabonetan asko erosiezu edo itxuin dezu gaur arte? Ez, arropa etxoin dut. Mikel, zemuz, lehenengo goiza? Bueno, ongi, momentuz ongi doa, bai. Hasieran jende asko etorri da, eta, bueno, espero dugu la segitzea, egun osoan. Mugimendu handia espero da alako batean, ez? Bai, oso ongi joan da egu berritan, eta espero dugu erapenetan hobeto joatea. Bueno, oraindik taila guztia dauzkagu, eta hori dana, ez? Bueno, bai, gehienak daude, baina ja hasiko dira ja laizter faltatzen pixkat. Mutila jun zaigu, baina mutilarekin etorri zea. Alderantziz izatea, lehen oite genuen nik gastatzen nuen, da guain beha gastatzeu. Baina Bai aldatu da? aldatu inda, perspektiba aldatu inda, baina ondo. Eta berapenetan zemuz? Ondo, lehenengo eguna, eta ondo gauz batzu badaude hola deskontuak indaula, eta oso ondo. Zer erosi nahi duzu? Ba, nik ez errez, baina beak dena. Denetik daukagulako? Oida, ni zapatak eta botak eta hola, eta beak txaketak, guaketuak. Daukagu mutila, oso guapo zegonola. Probatu du berokia eta dana, ez? Oida. Eroki hau, ere 140arekin dago, bai, ez aurtengoa da. 120. Dauzkagu beste deskontuak, 120a, 130a, eta 140a. Adibidez zapatuetan, hau dago 130arekin. Mikel, berapenak noiz arte? Ba, egongo gara martxoak 31 arte. Polita da. Venga, hori politxa da, adibidez. Zenbatean dago? Berrogeita maust. Bueno, eta Eta lehen? berrogeita mer. Eta lehen, 69. Ez dago eski? Ez dago gaizti. Julen, zer moduz? Primeran, oso ondo. Bai, ez? Elegantia eta moderna. Bueno, eta lehen zenba balio zuen? Bi prendak, 130. Eta orain? 80. Primeran, Bai. haze pagotxa. Horrekin geratuko naiz, mila esker. Mila esker zuri. Ale, modeleitoa, prest, Donostiatik Marta Elvira, Euskal Herria zuzenean.